Sokak esaten du bezala, nekazaritzako produktu ugari izango ditugu postu desberdinetan, eta gero aparte artisautzako postu oso berezilek etorri dienak. 50 postu inguru ditugu gaur hemen, erdiak janarianak eta beste erdiak artesauenak. Eta, aipatu nekazaritza aldetikan 5 baserri ditugula, zizurkildikan, eta hauen artean, Arrateko karmelitak etorri zaizkigula, postu berezi bezala. Eta gero artesauen artean, herritar 2 dazkagu, eta gero prozesu desberdinak ikusteko aukera izango dugu aurten berrikuntza bezala. Lio prozesu osua ikusiko dugu, zeramika tailerrak izango ditugu, vidrio soplado edo putze egindako vidrioare eukiko dugu ikusgai, eta forjako erakusketare izango dugu. Orduan, ia 50 postu, dexente dia, eta egualdia laguntzen baigu, plan polita. Barazkiak ekartzen du betiko bezala eta nete pixka bat, eta gero baserriko gisa, ekologiko bebadokat, preinuak, txoripana izateakonak, mazpasakin, itxarrekin, Madalena baserrian indakoak, eta patxaran etxien indakoak, eta danete pixkatean. Azita da geruta geixo baloratzen, ez da lehengo moduan. Pixka geruta geixo baloratzen dago, sortu ekologiko asunto hau, eta pixka badoia, jente gaztia, badoia pixka baloratzen, baina egiten da lana balorauta ez da osekula. Ez da osekula, goizetik aberaino lana egiten dozu, eta jendeak ez da ikusten zenba kostatzen den produktu hartzia. Jendeak ibiltzen da azoketan eta erosteko daukanik produktu freskuena, daukanik itxurezkoena ikusi eta erosi. Guk lantzen dugu Afrikako ialak eta gero nahaste ditugu pixkat kotoi organikoa eta poliester reziklatuakin, eta aite ditugu osagarrik eta baita arropa kustomizatzen deure bai. Hemen zuzenen ikuste digute bai lana egiten eta gero produktuare bai, eta irutzaigu garrantzitsua dela holako azokak egitea eskulanare bai pixkat baloratzeko, ez, egal gaur egun gizarteen pixkat galduin da. Eta bai, egia esan guztua etortzea pixkat jendeakin zuzenen hartu emana izateko eta gure produktuan prozesua ikusteko ere bai. Gaur bainak eta letxuta, azena joporruta, berenjen, piparrak eta tomate, jointxorra babarruna eta membrilua. Ondo hainez zehatzen, saltzen. Erantzuna ona. Bai, ona da, bai.